Berrigorako produktuei buruz hitz egingo dugu. Ibai Zuezkun, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ongi. Bueno, bertako produktu baino berik ez da. Hori da, ondorioa, honena guztiarena. Bueno, Oian Zuniga betorri zaigu, Oian arratsaldeon. Arratsaldeon. Sukaldaria zara, Iruñeko Baserri Berri jatetxean lan egiten duzu. Oso modan dagoen leku, dala, esan digute. Hori diote, Iruñadetik hori diote. Eta bertan, azkenien, sukaldari on baten sekretuetakoe produktu ona. Beti izaten da hori. Hori da, beti guk esan duguna, ez? Produktu on bat eukiezkero, horrekin erraza dela otordu honak egitea, azkari hona prestatzea, da, bueno, orduan errigorako produktuekin erraza gauza honak egitea. Bueno, adibidea izango dugulako, eta ikusiko dugu errezetaren bat edo beste oso erraz egiteko modukuek, neuk be egiteko modukuek, orduan ja oso erraz esaten dugu. Ibai, hiru zutabe, hiru oinarri nagusi errigorak. Bai, horixe, ez? Euskara, elikadura burujabetza eta auzolana, ez? Pixkat horiek dira hiru zutabe edo hiru oinarri nagusienak, batetik, ikusten zen hor Nafarrego aldean bi defizite garrantzitsu zeudela, alde batetik nekazaritza sustatu, bultzatu beharra zegoela, bestetik nolabait euskara eremu zigortu horretan ere bere defizita dauka, eta era berean nolabaiteko enboltoria eman nahi genion historiari, eta nolakotasun hori eman zergatik eta nola egingo dugu hori, eta auzolanean. Hiru zutabe horiek, auzolana euskara eta esaten gabiltzena, ikastolen eta egoera eta kontutan izan da, beste errigora ezagutzen dugulako horregaitxik, egindako landana orain arte, oso ezagunak bebai, eskatzen ziren saskiek eta bar, etortik bideratutako dirua Nafarroako hegoaldeko ikastoletara bideratzen dalako, eta estelako, naiz eta ezberdin datorren, oraingo eskari hau, besteak beste, zer eskatu alda, oraingoen? Horixe bera, lehenengo kanpaina egiten duguna da, udazkeneko kanpaina hori, Euskari puska egiten diguna, zuk ondo aipatu bezala, horre, 125 euskalgintzarako da, Nafarrego aldeko euskalgintzarako, hor bertan AEK sortzen eta ikastol elkarteak parte hartze dute, eta oraingo honetan egiten duguna da, saski horiek nolabait produktu bana edo lagin bana ekartzen du gure etxetara, eta oraingoan jendeak eskatu ezake olio bidoiak, bai olio bidoi konbentzionala eta bai ekologikoa, eta era berean kontserbaloteak, ez? Nolabait ere, hor nahi duguna da, Nafarrego aldeko produktua gure plazetara ekarri, ez? Nafarrego aldeko hortu hori, gure sukaldetara ekarri, ez? Errigora zubi hori izango litzateke? Hori da, ez? Esan genuen zubi bat sukaldera, izango zela aurtengo leloa, eskutik eskurako leloa, eta zergatik zubi bat sukaldera, nolabaiteko metafora hori egin nahi genuela, ez? Sukaldea edo metafora bezala erabili eta komunitatea bezala, ez? Orduan sukaldean batzen gara, sukaldean otortuak egite ditugu, sukaldean nolabait giro bat dago, eta beti ere bizipozarekin edo lako balorekin, ez? Eta orduan egiten duguna da, zubi hori sukalderaino eraman, ez? Orduan komunitateak batzeko eta sukaldez berdinen arteko, komunitatea handi bat esan dezakegu dela errigora. Eta gainera kalitatezko produktuek esaten gabiltz, Oian, ze garrantzi dauka, eskuartean daukagun, guk etxien eskuartean daukagun produktua kalitatezko izatie, da bertoko izatie. Bueno, bertoko izatie argi dau, jasangarritasun guzti hori, eta garraioan eta kutsatzen den guzti hori, baina kalitatezko produktu bat, zergaitik gupe bai erosle moduen, puntua jarri honetan, eta bai merezi du ona ekartzi etxera. Bai, nik uste baietz. Guk etxean duela hori errigora zitzen momentutik jartzen dituen errigorako produktuak eta oso onuragarriak onunak dira, eta orduan gutxinakan ere bai lanean aipatu nuen errigorako produktuak osonak zirela, gainera hori euskarari laguntzeko ere bai ongiz etorkigula, eta gu lanen ere bai noizbenka erabiltzen ditugu produktu hauek, edo sartzen ari gara gutxinaka, zerrelako kontserbak, ere bai, ez bakarrik etxeetan, baizik eta ere bai, jatetxeetan eta ere bai erabil daitezken produktua direlako. Bueno, esaten gabiltz, martxoaren 20 arte eskaria egin alda, errigorako web orrian oso erraz dau, eta kasu honetan kontserbak izango lirateke bai, hori zu eta kontserba ezberdinek. 3 errezeta ikusiko ditugu. Oian, venga, lehenengokue, hau errezena, Ia ikusten dugun zain zuriekin hasiko gara. Bai, hasteko pentsatu genuen errezeta simple eta azkarrak egitea, eta hor ikusten da, nola azkar batean zaintzuri plater bat egin dezakegun, ez? Arrautze goxiekin, pixka perrexila moztu genuen, da zer gutxio.
arrautza jarri esparrago batzu gainean, pixko bat alinatu eta perrexila bota gainean. Honen garrantzia hori esaten gabiltzena. Bai, produktua. Zainzuri ona izatea eta olibolioa, ez da? Bai, Errigorako olibare erabili genuen, eta oso ona gainera. Bueno, ikusten gabiltz, hau sekulako itxura dauka, horrela jarrita eta oso errez egiteko. Hoxe bera, ez, oian da artista, oian da sukaldaria, baina guk ere etxean olako egiteko gai ere bagara, ez? Egin duzuelako spotaren bitartez eta bai, esaten zabiltzena, bai apurtxuet, batzeko leku hori, ez da? Familientzat, lagunentzat bai, onelako produktuekin batu, sukaldien batu, sukaldatu, eta azkenien gozatu eta tarte hori pasa, ez da? Horixe bera, ez, uste du hor komunitatea egiten dela sukaldean produktuak ere, nolabait, sukaldatzen dira, ez? Eta hor komunitate horri balore ematen zaio, ez? Bertako produktua izatea, zegatik harri barritu, ez? Txinatik zainzuriak edo Perutik piperrak, baldin eta hemen Nafarrego aldean baukagune kriston baratza, ez? Esaten gabiltz. Bueno, ikusiku beste errezeta bat, bigarrena, erraztak egiteko esaten dabil, Iruñeko baserri berri jatetxien horrelako pintxo bat. Zainzuriana gustora, platerka esateko bai lagunen artien. Zainzuri krema, zer hemen? Bai, hau aurreko baino pixkoa komplexuagoa izango litzake, baino ez dauka inongo komplikaziorik. Zainzurien potea ireki genuen, horrekin krema bat sortu eta enpratatzeko oso erraz egin genuen. Kalabaza krema bat pixka jarri eta horren gainean endibe batzuk kremarekin. Hor, mantekila erabiltzazu? Bai, hori pixka bat krema loditzeko bexamel bat egin genuen. Eta irina? Hori da. Ur hori? Hori da, egin genuen izan zen lehenengo pixka bat mantekila eta erinarekin rus bat egin edo rusantzeko bat, eta horri zainzurien salda bota eta zainzuria sartu. Hori irakin eta hori trituratu eta hor bagenukan krema egina. Gero hori ikusten den moduan, ez? Kalabazapote bat ireki, endibiak jarri, endibiak garbiak krema bota, gero jarri genien esparragoen punta, hor ikusteko ongi ze zainzuriak eta erabiltzen genituen, eta gainetik intxaur pixko bat dekoratzeko, eta ongi datorkio gainera. Sekulako platera hor lujozkue. Esaten gabiltzena, kalabaza krema hon batek, zemat laguntzen duen, baina kalabaza krema hon bat egiteko etxien berdurek erosi egin behar dituzu. Gu, gero guramak eta esate dugu, ganora bako batzuk arala eta bai, bagara, ez dugu erosketarik egiten, orduen honelako kalitatezko produktu batek, atretzen zaitu, hortik bai. Hori da. Hori da, oso... Baina, erabiltzen diren poteak, simple eta errazak dira, haiek erabiltzen dituzten produktuen artean, eta gero guretzako oso ona dira, berez potea ireki eta 5 minututan berotu eta jan ditzazkezu. Gero hortik aurrera egin dezakezu beste zeo zer, bagian pixkoa gehiago kostatzen zaizuna egitez, baina, oso gauza onak eta poitea egin ditezke. Hirugarren egingu, piperrak, pipiliozko piperrape bai baditugu, esan diote, oiani, ez niotaten zazu? Bai, gure txien ez niotatat, ikusi, Itxure batak honek, hasiko gara. Bai, hau, ni beti egin dugun errezeta izan da, piper frigituak. Solomo batekin edo aragiakin edo zerrekin laguntzeko beti jan ditugunak, ez, etxean. Orduan hori, pixko bat piperra frigitu, batxuirarekin eta hortxe hori ikusten den moduan esne pixka bat bota nion, zera saltxa loditzeko. Eta horre maitza, oso erraza. Piperra frigitu, esne pixkoa bota eta listo. Gonbidapena egin dit, niri oianek, baserri berritik pasatzeko. Hori da, bai. Pasatuko gara, Iruña negoti beti plazerra da. Egia esan, orain ja fitxatute gonta oian pasatu beharko gara. Ibai, zergaitik egin, azken galdera, zergaitik egin gure ikusentzulei gonbitea Errigoraren proposamenarekin bat egiteko? Pixkate gure proposamena oso simplea da, baina era berean, erpin asko ukitzen dituen proposamena dela. Alde batetik euskara bultzatzen du, bestetik burujaetza elikadura, bestetik auzolanean egiten du lan hori, eta esan dezakegu herrigintzarik eta polit bat dela. Orduan nolabait bitartekaritza espekulatibo horrekin hautsi, eta herri bitartekaritzaren bidez,
egin dezakegu guztia. Eta aurrera doan proiektua, esan dakue, azken lote honetan, martxoaren 20 bitartean eskariak egiteko aukera, eta etorriko diren guztiak, jendasko zabiltzatelako lanien bebai, Ibai, Errigoraren proiektuaren inguruen, esan dako zuen filosofiarekin jarraituta norberak bere ekoitzi eta bere erakusteko jendeari. Ibai, mila esker. Zuri esker. Ibai zueskun oian zuiniga, mila esker. Bortxe, 3 errezeta eta guzti, Errigorako produktuak erabiliz, sinadurera goaz, aipatu dugu, Arantxa Urreta Bizkaia datorrela gaur, Ramaiarekin prest, eta gehu baguez, sofara, eurenkana.